Senador Estarrona. Eskerrik asko, presidente jauna. Badira bizitza markatzen gaituzten bizipenak gaztaroan ere, eta horietako bat guretzat euskaldunontzat bada korrika, euskararen aldeko ekimen erraldoi bat, aurreko martxoaren 14an Irundik hasi eta datorren martxoaren 24an Baionan amaituko dena, 11 egunez, 10 gauez, etenik gabe izango den lasterketa bat, 205 herri eta hirietatik pasatuko dena, 2700 kilometro egingo dituena guztira, eta beraz, euskararen etsai desente dauden epizentro honetatik, besarka ada handi bat korrika egin dutenei, korrika momentu honetan egiten ari direnei, eta korrika egingo dutenei ere zoragarriak zarete, gara, herri arroa gara. Eta bizitza markatzen diguten bizipen horien artean, horietako bat izan zen pandemia, baina pandemiaren aurretik ere kroniko bilakatzen hasia zen gaitz baten inguruan eztabaidatzen dugu gaurkoan. Gazteek egunero eta era sistematikoan bizi duten lan eta bizi prekarietatea zain zuzen ere. Eta uste dut, eta gainera horrela entzun dut gaurkoan ere, bat gatozela diagnostikoan, hau da, egoera zer nolakoa den horretan, ziurrenik ez hainbeste, onaino ekarri gaituzten kausa eta zergatietan, zeren eta guk, behintzat, arazoaren erroan sistema kapitalista neoliberala dagoela diogu, eta hau diogu gainera argi eta garbi. Momentu honetan, egoera hori ezin irauli, muinean egiten diren politika publikoak, gazteriari bideratutakoak ez direlako integralak eta ez direlako estrukturalak. Ez doaz errorak, ez sistemaren muinean aldaketak egitera, baizik eta sistema albideratzen duten einean komplementarietate politikak egitera. Eta gaur, Alderdi Sozialistak aurkeztutako mozio honetan ere hala gertatzen dela iruditzen zaigu. Identifikatu egiten du edozeinen bizitzan eragiten dituzten esparruak, borondate eta intentzio honeko asmoak zehazten ditu bakoitzean, baina horrarte eta hori eskumenen aferan sartu gabe. Eta amaitzeko, presidente jauna, esatea, ez goazela ekimen hau babestera, baina azken hausnarketa edo ideia bat nahiko nuke hemen planteatu eta aurreko puntuarekin lotuta. Egun gazteriaren zati importante batek, prekarietate egoerak sortzen dituen antsietate eta impotentzia sentipenak komunitarioak direla ulertzea ezinbestekoa zaigu. Atzekabe aman komun horiek sendatzeko zailtasunak ditugulako. Mina, denona den arren, orbana gure azalean, norbanakoaren azalean baino ez dugulako ikusten. Sistema kapitalistak prekarietate psikikoa eragiten du, menpeko subjektu zergarriak behar ditu, eta horregaitik, hasierarekin lotuz eta amaitzeko, gazteriak geroz eta gehiago pairatzen duen osasun mentaleko arazoa konpondu nahi badugu, ezinbestekoa da arazoaren erroan eredu ekonomiko neoliberala dagoela ulertzea. Gazteen osasun mentala prekarietatearen itzala. Gracias, senador Estarrona. Por el Grupo Parlamentario Socialista le corresponde el uso de la palabra.